Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Esaten dute urteko astelenik gogorrena urtarrileko 3. izaten dela Blue Monday delako hori inoiz hitz egin dizuegu, bai? Baina ziur nago, gure entzule askorentzat astelen hau asko zastunagoa izaten ari dela. Nolako asteburua, halako astelena. Ajea ondo, zauririk badakazue honetan. Milaka lagun elkartu ginen atzo Herri Urrats ospatzeko senpereko lakuan. Zurekin mintzo direla diote xoriek. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren. Hori diote baikorrin ere mugalari hoie. Mendikate honek lotuta zure zaurian irea da ta kantu hau biona. Bi urteren ostean itzuli zen Ipar Euskal Herriko ikastoleen aldeko jaia. Euskal Herriko txoko guztietatik heldutako milaka euskaltzale bertaratu ginen eta egun eguzkitxoaz gozatu genuen. 1984an ospatu zuten lehenengo Herri Urrats festa, Seaskaren lehenengo kolegioa, Kanboko Salvador kolegioa eraikitzeko. 38 urte pasa dira eta indartsu jarraitzen du ekitaldiek. Itzulera lelopean, goizeko 10:00 hasita egitaro potoloa izan zuen Herri Urratsek. Dantza, bertsolariak, janaria. Eta nola ez, musika. Dupla, mutxikoak, kilimak, albosas, xiberrutz, astobaba, trikidantz, Paulin eta Juliet. Zeharkatzen du gauez gare iskina, bizi aukera bakarra du merkatu gordina. Ene albakan ikusten dut nahi eta ezina, sistema injustuntan presoten ahaletina. Eta askok sekulako konboa egin zuten igandean Herri Urrats eta larunbatean izaru. 6.000 pertsona inguru joan ginen Donostiako Belodromora abeslariaren kontzertua ikustera. Historikoa izan zen. Okerrez banago, lehen aldia da euskal bakarlari batek hainbeste jende biltzen duena Belodromoan. Limones de Oro diskoaren aurkezpen emanaldia izango zela esan zigun, baina askoz gehiago izan zen. Zenbat emozio, festa, ospakizuna, malkoak, barreak. Eta gonbidatu ugari. Bertan izan ziren Amaral, Eñaute Lorrieta, Gartxot, Cris Lizarraga, Pedro Pastor, Joel López eta musikariku batarrak, Jarian Jake, Denis Txangi, Alain González. Eta dantza egin zuen Izarok, baino egan 9 metroko altueran. Irribarrea ez dago zai, bizi nahi du hemen ta orain. Asko tira ginarren, horreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Baldintzari gabe man, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Ez banaiz nire. Nik ezagutzen ditut kontzertura eta Herri Urratsera joan gabe ere sekulako astrena edukiko dutenak. Beraberako neskak Donostiako Super Amara beraberak 8. aldiz irabazi zuen atzo emakumezkoen eskubaloi liga. 3. jarraian. Ajea ez dut uste, bino ziur txirrindulariak dagoeneko nekatuta daudela ostiralean hasi baitzen Italiako Giroa Budapesten. Matthew van der Poelek irabazi zuen lehen etapa, Simon Jacek
bigarrena, Mark Cavendishek hirugarrena. Gaurko egunez eta Italiako giroa aipatu duzunez, 2011ko Italiako giroan mendate bat jeisten erorikoa izan da Wouter Weiland Belgikar txirrindularia hiltzen, 26 urte zituen. Bere omenez, 2012 geroztik giroko antolakuntzak 108 zenbakia dortxala akentzea erabaki zuen Weilandek zorigaiztoko istripua izan zuenean zeraman dortxala. Eta gaurko egunez hiltzen Paul Gauguin margolari eta eskultore frantsesa. Kolorearen erabilera esperimentala eta estilo sintetista izan ziren bere funtsezko elementuak. Bere lana eragin handikoa izan zen abanguardista frantziarrentzat eta beste artista moderno askorentzat, hala nola Pablo Picasso edo Henri Matisse. Beste arte bat aipatu nahi nukenik arkitektura, gaurko egunez jaio zen Rafael Moneo Vallès, Tuteran mundu mailako ospea duen arkitektua da. Pritzker sariduna, berak diseinatu zuen Donostiako Kursal jauregia besteak beste. Eta Pritzker saria jaso zuen beste arkitektu baten urtebetetzeguna da gaur. Gordon Bunshaft, mugimendu modernoaren jarraitzailea zen, Mies van der Rohe eta Le Corbusier arkitektuen eragin handia izan baitzuen hasieratik. Bere lanik ezagunena New Yorkeko Lever House delakoa da. New York, New York, I wanna wake up in the city that doesn't sleep to find I'm a... Ei. Epa. Gaur, maiatzak 9, galtzerdi galduen mundu eguna da. Serio izan? Bai, zenbat galtzerdi galdu dituze? Agian garbigailuak irentsi ditu, agian beste norbaiten etxean utzi dituzue aztuta, edo agian sinpleki aztikeriaz desagertu egin dira. Beraz, galtzerdi bakartien omenez, egun hau ospatzea erabaki dugu. It's up to you, New York, Esaten dute lehen galtzerdi ehunduak Kristo aurreko 1500 ingurukoak direla eta Jutlandian aurkitu zituztela. Gaur egun Danimarka den dagoen lekuan, baina kontserbatzen diren galtzerdi zaharrenak Kristo aurreko 300 urtetik 500 bitartekoak dira eta Oxirrinkon aurkitu zituzten Egiptoko Nilo ibaiaren arroan. Atzen artean tarte bat zuten sandaliekin erabili alizateko. Oraintxe bertan Londresko Victoria eta Albert Museoan daude ikusgai. Simon Moore eta Geoff Ellis zientzialariek Samsungek eskatuta ikerketa bat egin zuten eta ondorioztatu zuten gure bizitan 1200 galtzerdi inguru galdoko ditugula. 1200! Ua, hazen olako tristura. Hainbeste galtzerdi bikote gabe, laguni gabe, bakarti. Soni jole, itxu bat plazan galtzerdi zuria. Memoria ormatutako irudia. Horregatik bigarren kafetik galtzerdien nahaste borraste aldarrikatu nahi dugu. Jantzioin batean galtzerdi marraduna eta bestean kuadroduna izue. Badakizue, zenbait ikerketa zientifikok frogatu dutela galtzerdiekin lo egiteak azkarrago lokartzen laguntzen duela. Oinotzak berotzerakoan basodilatazioa gertatzen da. Eskuetako eta oinetako odolodiak iriki ondoren, beroa gorputz osoan zehar birbanatzen da. Eta lo egiteko prest dagoela adierazten digu orduan gorputzak. Eta Groningengo Unibertsitatearen arabera, koitoan galtzerdiak jantzita usteak klimaxera iristeko aukerak nabarmen areagotzen dituela esaten du. Bikote talde baten sexu topaketen kalitatea aztertu ondoren, egiaztatu zuten erregularki galtzerdirik gabe estasira iristen ziren bikoten ehuneko 50%koa zela. Eta galtzerdiarekin egiten zutenen artean berriz, 80%ra igotzen zela. Aldarrikatu dezagun ba? Badakizue, jantzi galtzerdiak eta kontuz garbitzen dituzuenean desagertu egiten dira eta. Hala ere astea eguzkitzu dator, beraz lasai agian, ez duzu galtzerdien berrik izango ta.
Maiatzak 9 ditu gaur eta asteelena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin, jaun Andreok, konboa egin eta asteburuko aje guztiak pilatu dituen emakumea. Amaia Resendegi Luz, arratsaldeon. Kaixo. Beraz, konbo guztiak ez, baina batzuk ere egin ditu asteburuan zehar, baina ajerik ez, gaur guzkiak astelena aurrera ateratzen lagundu digo, ezta? Goiuri Ezei Zarandia, arratsaldeon. Arratsaldeon, majísimos. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 384 du, arratsaldeak 4 eta 12 minutu izango ditu 4 segundo barro. Maiatzak 9, gu 3 eta segituan ikusten duzu dagoeneko Idoia Davila Ozkudun gurean dela, beraz, Idoia Davila Ozkudun, arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon. Nik gaur galtzerdi galduen munduko egunean erabaki dut lehenengoz galtzerdi gabeko oinetakoa jartzea, baina zu dagoeneko sandalismoan murgiluta zinen horten, ezta? Bueno, egunen baten hola jarri nituen. Baina gaur ere bai, ezta? Gaur bai. Borixe, denak aurkeztuta saio hasteko moduan gara. Ongi etorri, guztioi, bigarren kafera. Con honores enterramos los relojes, funeral por el despertador. Luego en un corcel ciclista damos vueltas a la isla y no hay podio para el vencedor. Escribieron nuestros nombres con brochazos blancos y al revés. Lanzados por un mes, van perdidos en el pelotón, salvados a contrarreloj en brazos del sofá. Lauak eta 4 minutu segituan naiz irratian zarete bigarren kafean eta gu hemen prest gogotsu zuekin astelena hori garotzeko eta astelen hontan gauza asko dauzkagu zuekin elkarbanatzeko ederrak, ze gertatzen zitu. Aberzia hau jarri duzu, italiako giroaren gatik? Bueno, nire maitutarekin lotzeko. Ah, bale, barkatu. Badakit Frantziako turrari buruzkoa dela, baina balio digu. Zer dio Amaia Resendegi Luzek, zein da zure maite duta? Jo, gaur goizetik ja pentsatuan ekan, pentsatuta nitun. Ze ditut pila bat, izugarri pila bat. Osea, ezin dituzu imaginatu. Ordan erabakidet, denak laburtzea, eta esatea maite dudala, nire asteburu hau. Osea, pasaden asteburu hau. Inditutelako pila bat plan, euskal kulturan oinarrituak denak, ostiralean album ikusten egon nintzen, larun batean Izaroren kontzertuan izan nintzen, eta atzo Herri Urratsen egon nintzen. Beraz, hau dena egin dut asteburu bat bakarrean, oso ondo pasatut, asko gozatu ditut, formatu eta jatorri desberdineko emanaldi eta ikuskizun eta ekimen eta guzti hauek, eta denak gainera egin ditut lehenengoz udara sentsazio eman didan asteburu batean. Atzo krema goitik bora bota genuen, bixera genituen, jendea bainatzen hasitzen senperen. Beraz, niretzako izan da, benetan asteburu oso berezia, oso polita. Beraz, laburtu nahi izan dut, sintetizatu dut dena asteburu honetan. Eta zenbat kafe hartu dituzu gaur? Bat ere ez. Nabil, oso modan dago kafea ustea eta moda batzuk oso ondo daude, beste batzuk oso gaizki. Kafea ustearen moda, a ber, Baina zuk esan dezu leheno, ajea aukiko nuela, baina ez. Asteburu guztia, nik uste hain
adrenalina eta ezakit ze beste sustantzia izango diren, baina hain altu nituela, aje guztiak, ezakit rebotatu egin duela edo. Bajando el puerto de las 3 con diarios del 86 guardando. Nere maite duta pixkat indiferidu ingo dut, ez? Naiz konturatu gaur astelena atxeden eguna duela Italiako giroak, eta Etnako etapa mitikoa bihar izango dela, baina edozein kasutan nere maite duta da ziklismo lastraketa handi bateko etapa batek harrapatzen zaituenean lasai arratsalde batean etapa hori gozatzeko moduan, etxeko saloian ola persiana jetxita eta itzaletan fresko, edo harrapatzen zaituenean kalean terraza batean gintonik batekin bi aukerak osanak dira, baina ziklismo lastraketa bat normalean giroa gozatzeko aukera asko ez dut izaten, ze bigarren kafea egiten aritzen gara justu etaparen ordu tegian, baina tarteka gertatzen da, asteburuan edo harrapatzen dezula etaparen bat eta gozo dena ikustea, hori asko maite dut. Eta hemendi gure txatean bota dizkigu Gorkak hainbat mezu, Juri? Bai, noski. Eta garrantzitsuena honakoa. Nik galtzerdiak galdu nituen Santio bidean. Ara. Gorka. Jaina. Hori arriskutsua da, zen nik ez dut inoiz egin, ez? Done jako bidea zut, noiz egingo dut. Ez dut inoiz egin, baina nire lagunek esan didate, beti montxilan, oso gauza gutxi eraman behar direla, ez pixurik ez hartzeko, beraz, bikulero eta 3 galtzerdi. Hori da, galtzerdia garrantzitsuak dira Santio bideitarakoan, Galtzerdi ona, dagoeneko porbatutakoa, oinetakoarekin bat egiten duena, oinetakoari jazure oinen forma eman da. Hori da, Gorka kontatuko diguzu beste galtzerdi diren bat bazenuen motxilan, eta zamuz joan zen Santio bide hori. Baina horrez gaina ipatu du, bere maite du da dela, belodromoa ikustea jendez gainezka eta belodromoan ikustea Tomas Bulegokoa, Inigo Asensio edo Amaia Resende. Gure izan ginean Tomas Lizarazurekin, Bulegoko abeslariarekin, eta aipatu zigun, asko gustatu iztoiala kontzertua, baita guri ere, eta gero luze hitz egingo dugu honen inguruan, baina, esan barri zuegu gauza bat, Bulegotarrak ere badatoz ikaragarrezko birarekin, akaso honen batean Tomasi ere telefonozoa jo behar diogu, eta esan nahizu Tomas, venga, ze martxa, ze topera datoz, orain arte aretuetan egindako bira hori, euren leku naturalera edo, kalera aterata, eta pozi da biltzen. Aurretik dugunari kantu bat, bihotzaren erditik kantu bat. Berrizatzera itzuli beharko baginan izu gabe, enoa inora. Dena utxetik sortu elkarrekin. Hala ere, Amaia gauzat esango dizut, eta Gorka, Belodromoan gertatu zenaren Euskal Musikagintzako kontzertu historiko horren protagonista nagusia, etzen izan ez Izaro, ez Amaral, ez Gartxo Tunusain, ez Iker Lauroba, Ez. protagonista nagusia Goiuri Ezeiza-Arandi izan zen. Hemen nago. Aizu! Bai, ze bertan izan ez zineten ontzako anekdota ederra daukagu, baina gero kontatuko dizuegu, eta gero akaso izango ditugu sorpresatxoak. Akaso Iker Lauroba entzuteko aukera izango dugu? Edo akaso Izaro bera entzuteko aukera izango du. Ze uste dut 50.000 ordu sofan igaro ostean, jeiki dela, esnatu dela, eta badabilela gaur berriro lanean. Akaso Iker Lauroba, akaso Izaro, akaso Garazi esnaola bera ere, sorpresa asko dozko gaur zuentzako, testigantza mordoa, eta saio ederra abietzeko, baina oraindik maite duta falta zaigu, ezta? Bai. Goiuri eta Idoia ere maite duta. Hori da. Ondo? Ezin da zure maite duta, Goiuri? Ui, nik biditut. Bat azkar belodromoan bizi genuena, eta gero aipatuko dugu beraz, orain ez dut ezer esan beharrik, baina belodromoan bizitakoa, hori izan zen maite dut erraldoia, baina beste maite duta da, gustatzen zaidala asko umeek dena xurregatzeko duten gaitasun hori. Gaur etorri da gurera Ander Zubillaga gure lagun eta gitarra jolea, eta bere alabarekin etorri da. Eta, ari nintzaion nire azkazaletako koloreak erakusten. Eta Mari Txikiak esan du, kolore hau horia zela, nire azkazalen kolorea horia zela. Eta Itetxok esan dio, berde horia. Eta handik minutu batera galdetu diot berriz Mareri, nire
Nere azkazalen koloreangatik eta egin dit zerrenda ze kolore asko dira eta bukatu du esanez. Bueno, eta berde horia. Pájaros una vez en diciembre. Eta galdetu digu Mariri, dantza egin zuen Izaroren kontzertuan, da esan digu, ez. Eta esan bago, Juri dantza egin zuen, da ez. Eta zine izan jantzan, nik egin nuen da, ez, dantza ez, inino. Ahora estoy mejor. Ahora estoy. Idoia da Bilauzkudun. Non ibili zara azte buru guztian? Bueno, nire hau burua lasaiagoa izan da. Bai. Nire maite duta da, atzo arratsaldean kriston eguraldia itezun, eta geneuzkan larun bat goizen merkatun erositako pipar landare batzuk, eta kunintzan gurasokin udal baratzeta piparroiek landatze. Eta ze plana zau. Eta gustu baten nahi zaren, serotonina ematen dit horre guzkia egiten duenean hor baratzen lanean egotea. Ja, ikusi hon nik Idoia gaur pixkat blanko roto zegoela. Ze Idoiak entzule, igual ez dakizue, baina bera kontatuta dauzka bi kolore forma. Neguan txuria eta udaran blanko roto edo txuri, ez da inola. Euskeraz blanko rotoari nola ditzen zaio? Txurixka edo... Harritzeit errez izana, ze aztut zaiten krema jartzea. Hori, oso gaizki, Oso gaizki. Uepa. Lomiziak agortu baitu, aspaldiko? Kaixo, Lomizia! Bizi algea ho. Bueno, kontatu Lomizia zuk zure maite duta, idatzi hor txatean, eta aipatuko dugu. ¿Y a dónde vamos tú y yo? ¿A dónde? Con las ventanas cerradas. ¿Y a dónde vamos tú y yo? ¿A dónde vamos? ¿A dónde? Vas sobre mi cama. Vas sobre mi cama. ¿Y a dónde vamos tú y yo? ¿A dónde vamos? ¿A dónde? Con las ventanas cerradas. ¿Y a dónde vamos tú y yo? ¿A dónde vamos? ¿A dónde? Vas sobre mi cama. Vas sobre mi cama. Barkatu gauza garrantzitsuak egiten ari nintzen. Epa. Zer? Namak egunero ikusten gaitu. Bai. Baina batzutan, mugikorrean deskonfiguratzen zaio zerbait eta ez du asmatzen topatzen. Eta ezin gintuen ikusi. Eta orduan behar izaten dut hemen link bat sortu eta bidali eta ama orain ikusten ari zen, konfirmatu jazu, bestela naiz da segituko. Siempre has dormido tranquila. Bueno, arratsaldeko 4 eta 23 minutu diren honetan gaurko saio abiatzeko moduan bagara, ezta? Maite dut guztiak bota ditugu, Lomiziak aspaldiko jarri du, hori izan maite dut bat. Bueno, igual izan daiteke gu berriro ikustea bere maite duta. Hori izango da. Bai, ziur baietz. Bale, ez da oso originala, baina. Barkatu, baina benetako baldin da oso polita. Bale. Bai. Arratsaldeon guztioi, bigarren kafean zarete eta bagoaz. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Telesaien eta filmen inguruan hitz egin behar dizuegu, eta nik zalantza badaukat. Zuegola oso zaleak zaretela, eta adituak, eta bereziki Idoia da Bilauzkudun gaur hemen dugula. Udaberriak garaiona da, telesaiak loratzeko garaia izaten da, audientzialdetik ez zaien beste interesatzen, badaude udara begirako telesaiak edo urtean gordetzen dira gehiago, ze kontatzi jazu, Bueno, egia esan telesai askok udaran geldialditxoa egiten dute, beraz gehiengoak dagoeneko horrela, ez dakit asko dagoeneko estrenatuta daude, ze orain hasten balin bazara, segituan udara dator, eta hortxe etenaldiak bapatean harrapatzen zaitu. Beraz, ez dakit. Baina, bueno, telebista klasiko nire du horretan, ez? Ze orain telesaiak 10 atal dienez, eta askotan dena atal guztik batera botatzen dituzten, ez da inbesteko arazoa ja maiatza izatea. Baina, bueno, egia da udaran estrenaldi gutxi egoten direla. Ja, orain jendeak ez dakit, autokarabanan ere eramaten du tableta Netflix ikusteko. Furgonetetan ere. Furgonetetan, eta nire aita dago urduri ez urrengua udaran ez, orain
eguraldi honarekin ja furgonetakin atera eta asteburu pasa eta ezin duelako mobilean Netflixa jarri eta enea da oiko meriak ezin duelako Netflixa ikusi furgonetan joten denean. Enganchation daukagu? Enganchation pixka. Zanti furgonetila, ez? Ez da enganchation, bino da. Ez que imaginatu gau batean ezin dudala lorik egin. Baina ez dakizu. Eta bestela kontatu ardiak. Ba, dakizu zin barrezun? Bai. Barkatu da kaso apologia raroak egite da, baina petaka eta regalatu duzu. Ui. Ezin badulu egin. Ui. Garai batean umei bezala. Tila batekin. Txupetea anixetan busti. Tila sardezake petakan, nahi badu. Ez ezagun apologia rarorik egin. Osondo. Tilarena ere ez tokitu. Jende asko engatxatzen dela tilara, Bueno. Edo teleskopio bat eta izarrak ikusteko. Hori pentsatu nun zen, ere lagun bati oparitu zioten, bia oso horrela da, txoriak ikustea joten da, eta horrelakoa. Eta badauka teleskopioa, eta badauka katalejuak, eta badauzka holakoak. Aurrekoan ikusi nun Wallapop'en? Ara. Jarri nahi zuen pertsona batek, pentsatzen dut, bere intentzio hori zela, jartzea, teleskopio para niños, salgai. Eta jarri zuen kolonoskopio para niños. Barkatu. Salgai, bai. Baina argazkia teleskopio batena zen, ez kolonoskopiak egiteko erabiltzen den tresnarena. Baina... ez, nik ulertu dut tipo esperientzia bezala, osea, en plan... Ez. Saltzezula kolonoskopia... Ez, baina alare atzera itzultzen bagara. Bai, egia da, idoiak arrazoik gaur egungo, eduki digitalen garai honetan, ez daukala inbesteko garrantzia udaran egoa, udaberria horrek. Beraz, telesaiak badaude, eta prestatu digu zaren da idoiak. Bueno, zuek esan nondik abiatuko garen idoia. Lehenengo aipatu beharrekoa, Marvel Cinematic Universe film berria, sekulako arrakasta izan du asteburuan, baina ez dakit egotzi zaioken pelikularen kalitateari, ze esan areto pila batetan bota dute eta oso zaila zen beste zerbait ikustea. Jende asko kexatu da honekin, estatu batuetan adibidez, Nova Yorken Times Squareko AMC zinemetan, 70 saio zeuden film hau ikusteko. Eguneko. Bai. Barkatu. Bai. Nik idoiarekin ikusi nuen, eta adibidez, emanaldi bat zen arratsaldeko 3etan, eta hurrengo emanaldia 3 eta 5. Bai, zakatzen zurik. Doctor Strange in the Multiverse of Madness da pelikula, eta hemen ere, multizinetan, 5 pelikula bat zeuden, horietako bat Doctor Strange zen, eta bazituen 11 saio, eta beste 4 filmek bakarra. Eta oso ordutegi txarretan, arratsaldeko 4etan, oso goiz, edo 12etan diren hauetakoak. Beraz, promo horrekin, gian arrakastatxo izatea nahiko erresa da, ez? Eta gian Scorsesek arrazoi zuen, esaten Marveleko pelikulak jolasparkeak direla eta entretenimendu hutsa direla. Eta, sentitzen dut, baina Scorsese traizionatu dut, zenik ikusi dut. Hemen ari ginen kritikarekin. Ari ginen hemen kritikarekin, eta nola, eta inbeste, eta edukia, eta, ondo dago, horrela, jakin dezakezu nondik tira kritika hon bat egiteko. Bai, egia da, Scorsesek asko kesatu dut bezala, arrazoi zuen, da emozio motz asko, pelikula guztian zehar, baina, gero narratiba ez da hainbeste garatzen, baina, fanentzat izugarria da, cameo pila bat daude, akzio asko, eta egia esan Sam Raimik zuzendu du, eta horrek eman dio toke pixka bat desberdinagoa, Sam Raimik zuzendu zituelako Spidermanen lehenengo 3 pelikulak, eta The Evil Dead beldurrezko filma ere berak zuzendu zuen, beraz baditu bere toke beldurgarriak film honek, pixkat desberdintzen duena Marveleko beste film guztien gandik. Nik film honen argazkiak ikusi dut Benedict Cumberbatch dela protagonista, baina ez dakit ze gertatzen den film honetan. Eske asko ezin da kontatu berez, spoilerrak direlako. Unibertso honetan dena spoilerrak dira. Egia da. Eta, Doctor Strange da protagonista, dela Benedict Cumberbatch, azti bat da, azti barra superheroia,
Eta Amerika Chavez ezagutzen du, neska bat, multiversoan zehar bidaiatu daitekena. Eta, bueno, badago beste pertsonaia bat, neska honen atzetik, botere hori nahi duelako berarentzat. Boterea lapurtu nahi gaizkia den egiteko. eskatu honi. Eta hori da argumentua, geroia gehiago ezin da kontatu, dena spoilerrak direlako. You brought this on yourself. You break the rules and become a hero. I do it and I become the enemy. This doesn't seem fair. Aipatu behar da, Amerika Chavez, protagonistetako bat, pelikuletan ez da esaten, baino erreferente bat da LGBT munduan, Marvelen barruan, lesbiana dalako pertsonaia, eta bere amak, bi ama ditu pertsonaia honek, eta hori filmean agertzen da, 12 segunduko eszena batean, baina, horregatik, Saudi Arabian, Katarren, Egipton eta Kuwaiten ez dute estreinatu filma. Wow. Ezin daiteke esan, zentsura denik, gertatu den bakarra delako, ez duela lizentzia lortu distribuziorako. Eta, esaten dute horregatik, ez dela zentsura, baina zentsura egiteko beste modu bat. Bai, bada. Ez dut ulertu spoilerrena. Dena dela spoilerra. Bai, ze... dia kameok, pertsonaiak beste komiki batzutakoak, eta askotan aipatzen balin bade dugu nor agertzen den, norbaiti zapuztu diezaiokegu sorpresa. Entzuten duzu Uxue Razki? Nik ere hoxi esan behar nun. Entzuten duzu nola egiten diren azalpenak spoilerrik egin gabe? Eskerrik asko. Lomiziak esan du, nola ez du arrakastarik izango hola, baina duela 3 minutu esan da. Baina egia horrelako distribuzioarekin, bai, noski. Hori da lehen proposamena. Baina hau ikusteko zinemara joan barkara. Bai, hori da. Aretuetan estrainatu zen, ostiralean. Eta pentsatzen dut, Euskal Herrian behintzat hirigunetako zinema areto guztietan egongo dela, eta hirigunetatik urrun ere, oraintxe ezpada, datozen egun asteetan izango dituzuela, beraz. Zuen estiloko balin bada behintzat, hortxe duzue, hori bai. Oporretara Arabia Saudira, Katarrera, Egiptora edo Kuwaitera juteko intentzioa bat zenuten, ezingo duzue ikusi. Ideia zuzertza, Marvel edo DC unibertsoko zalea gaua? Bitako ez da bat. Osondo. Gustatu zaitu. Marveleko gehiago ikusi ditut, gehiago egin dituztelako, eta askoz promozio hobea egiten dutelako, eta baino berez. Badakizu zein den shortcuta horrelako galdera bat entzako? Ez. Zuzertzea, Marvel edo DC. Osondo. Bai, bale, gustatu zait erantzuna, jarraitu ezagun. Wow. Aretoetan maiatzaren 13an estreinatuko da, datorren ostegunean, beste pelikula bat, eta... Ostiralen, 13 ostirala? Bai, ostirala, bai. Behatzekin kontatu izan, behatzekin amairu. Oso. Ui, esango nuke, esan du? Esango nun. Lezon esango nun, esango zenukete? Ez da berdina. Ez da berdina. Mila aldiz esan duzuen. Esango nun da, esan behar nuen. Hori da. Eta esango nuke da, esango nuke. Esango nuke. Bai. Bale, garbi gatu zen. Baina zein da, estreinatuko duten pelikula? Es transportan a morte da pelikula. Honekin sortzen den arazoa da, Doctor Strange bezalako pelikulekin, horrelako es transportan a morte bezalako pelikulak ikustea zailagoa bihurtzen dela, ez daudelako aretoak, horrelako pelikulak eskaintzan dituztenak, baina espero dugu gurera ere iristea. Elena Giron eta Samuel M. Delgado duaren 5. elkarlana da, eta hau lehen film luzea dute. Veneziako kritikaren astean estreinatu zen, eta Donostia Zinemaldeko zabaltegi tabakaleran saian ikusi ahal izan zen, eta bertan aipamen berezia jaso zuen. Ok. Escoitei un ruido. Eu non escoito nada. 1992 kokatzen da historia, Kolonen karabelatako batean, eta bertan daude euren heriotza zigorra komutatu dituzten 3 gizon. Itsasora salto egiten dute eta ontzieren oieletako batean ihes egiten dute. Kanaria irretan bizirauten saiatzen dira, eurak jarraitzen dituzten bitartean.
Tropek eurak jarraitzen dituzte. Hori da. Bitartean mundu zaharrean, emakume batek bere ahizpa sendatu nahi du sendalari baten laguntzarekin. Bi historia paralelo doazur, beraz? Bai, hori da. Eta, bueno, pelikulak kritikatu nahi duena, askotan Espainiako historian asko goraipatzen den historiako une bat dela Amerikaren kolonizazioa, honek kritikatu egiten du eta beste ikuspegi bat ematen du, ikuspegi kriminal bat esan dezagun. Niri trailerrak beldur pixka bat eman dit. Bai, oso iluna da, pixka bat irudi arraroak daude. Itxasoaren irudiak asko gustatu zaizkit. Baina bestela, gaua, sua... Bai, rekreazioak berriz historikoki eta itxura hona dauka, alegia faktura teknikoak, bai ontzia, bai amona edo sorgin edo sendatzaile honen irudia eta oso ondo landuta dagoela dirudi, baina egia da iluna dela eta... Colón nunca se irá sin ella. Sortzaileen arabera, bada alegoria bat, pixka bat mundu zaharretik esportatu diren gauza, mundu berrira esportatu diren gauza txarren ingurukoa, patriarkatu adibidez, hemen badago beste trama hori emakumea eta bere ahizparekin, sorginkeriari buruzkoa eta nola beraien atetik joaten diren autoritatea, sendalari horrekin tratua izateagatik, beraien atzetik joaten dira. Estetikoki ere oso interesgarria da, 16 milimetrotan dago grabatuta. Baina hau ikusteko itxaron egin beharko dugu. Bai, ostiral arte. Eta esan dugu dana, areto asko sekuestratuta egongo dira Doctor Strange-engatik, baina egongo da, seguraski. Ea txokoren bat opatzen duten, ez? Euren pelikula eskaintzeko. Hirietan seguraski ikusi ahal izango da. Jarraituko dugu, beraien ibilbidea, guk ere, ikusteko aukera dugu. Bi proposamen pelikulei dagokionez, filmei dagokionez, joan den ostiralean, maiatzaren 6an estreinatu zen Doctor Strange in the Multiverse of Madness, eta datorren ostiralean estreinatuko den Elens transportan a morte. Bi pelikula oso bestelakoak, eta esan genezake batak bestearen espazioare okupatuko duela. Pixkate Doctor Strange Spreading kartatuko dela zinetan, eta behar degula espaziotxo bat egin beste zinema mota batzuentzat, Tira eta telesai dagokionez bestelako proposamenak. Ez da nola oskatzen den lehenengo proposamena, Disney Plusen maiatzaren 11an, alegia zehazkienan estreinatuko den Auskain. Nik ere ez dakit Uskin izango da, horrelako zerbait. Uskin izan baita nik ere, baina... Antoine Chevrolet zuzentzen du? Bai, hori da. Eta hori gidoian ez duzu ikusi? Zer? Bai, auskerakin egon zalantza egiten. Bale. Gidoian ikusten dut, Antoine. Baina, irakurri behar da hori deklinatuta horrela, Bai, zei. Chevrolierrek. Osondo. Chevrolet, ez da egin nola esan behar da. Antoine Chevrolet. Chevrolet. Zuzentzen du, telesai hau. Lajain filma inspiratu zuen benetako gertakizunaren kontaketa egiten du. Eta, era berean, Chevrolet Ava Duvernayren When Daisy-az telesaian inspiratu da. Telesai horretan, 5 emakume beltzei egin ez duten krimen bat egozten diete, eta, honetan ere justiziarekin borroka bat ere badago, 86an, 22 urteko Malik Uskin hiltzutelako manifestazio batean. Immigrazioaren gaineko restrikzioen aurkako manifestazio batean hiltzuen poliziak. Lauetaletan telesaiak Maliken familiaren bizitza esploratzen du. Maliken
Malik beraren heriotza eta familiaren borroka Frantziar estatuko justiziarekin. Chevroletek dioenez, inork ez du inoiz azaldu nortzen Malik, eta migrantei buruzko historiak ez dira nahikoa kontatzen Frantzian bere ustez. Eta bere herrialdeko horrelako ataliluna kontatzea beretzako garrantzitsua zen, eta horregatik sortu du telesail hau. Bere kontaketan Maliken familia da ardatz, eta horregatik berarentzako oso garrantzitsua zen beraiekin konfiantza lortzea lehen eskuko kontaketa horiek izateko, eta 4 hilabetez igande arratsaldeak Maliken 2 anaiekin eman zituen zuzendariak. Oso itxura ona du. Oso gauza xelebrea iruditzen zait, horrelako narrazio bat, gai bat eta pelikula baten trailerraren atzetik Disneyko logoa ikuste. Bai, egia da. Nahi zoitzen baino izan da, plopa. Egia da, bai, lotura bitxia da. Bai, gainera, Frantziak egindako lehen ekoizpena uste dela zuzenean Disney gehierekin. Bai, kurioso da, egun berean Disney gehien estrenatzen da How I Met Your Father. Bada, espektoraren alde banatan daude bi telesail hauek. Ara, ikusi du trailerrean Hiam Abbas, Successioneko... Bera da, Maliken amaren papera egiten du. Ze ona. Trailerrean azken, bukaera aldera agertzen dira egunkarietan eta egin dituzten kritiken izenburuak, eta batek jartzen zuen oso beharrezkoa. Eta gaia entzun da, bat irudi baiet. Oso deskribapen ona dela. Bai, zuzendariak esan den bezala, ustezun garrantzitsua zela historia kontatzea, berak ere, berak 8 urte pasa eta 8 urte beranduago deskubritu zuelako hau pasa zela, talde frantziar baten abesti baten bitartez, hori kontatzen zelako abestian. Beraz, ez da oso... inspiratu ditu pelikula batzu, baina berez Malik bera eta pasa ezitzaiona ez da hain ezaguna Frantziar estatuen. Baina hau ezin dut gaur ikusi. Ez, asteazken arte itxain marko duzu. Bueno, ez dago gaizki, estelena da. Hau eta How I Met Your Father. Hori asteazken erarte? Bai, Disney Plusen baita. How I Met Your Father. Da, Your Mother, How I Met Your Motheren unibertsoko... Spin-off bat deitu diote, baina... ez dakit pertsonaia komunik badagoen bien artean. Ez, nik entzun dut, besterik gabe, unibertso bera dela, baina... Protagonista, hori da, hilaridad dela, baina ez dela egon gorrelako lotura beste pertsonaiekin. Eta printzipioz, irakurri dudanez, demoraldi bat da, ez da? Demoraldi bakar bat. Ez da izango beste bezala urtez luzatu zela... ikusiko dugu. Momentuz ez. Iristen denean ere, aipatu behar dugu, aipatuko dugu, baina... hasiera batean... zion igitxuro oso hartzen ba. Tira, edo kasutan telesaili dagokien ez aipatu dizugu Zekain o Zekin edo Euskin delako telesail hau, historia gogorra eta mardula, mamitsua. Datorren asteazkenean, maiatzaren 11an Disney Plusen estrenatuko dena, eta ostirale dartere itxaron beharko dugu The Essex Serpent ikusteko Apple TVn, Sara Perryren eleberriaren egokitzapena edo haren liburuan oinarritutako telesaila idoia. 2016an Sara Perryk izen bereko eleberria idatzi zuen, eta orain Anna Simonek egin ditu egokitzapen lanak, eta Clio Barnardek zuzendu du telesaila. Guztira 6 atal izango ditu, eta ostiralean horietako 2 ikusi ahal izango dira. A sea creature's been spotted. Is there something out there? That's what I'm here to find out. I've done some research. Into a mythical beast. Not mythical. Historia 1883 urtean kokatzen da, Ingalaterrako herrixka batean, zeinetan izaki mitiko bati buruzko zurrumurruak dauden, suge erraldoi batenak. Claire Danes da Cora Seaborn, bere semearekin herrira bizitzera joatzen den alargun bat, eta bide batez
investigatuko duena izaki honekin zer gertatzen den, existitzen den edo ez. Horrela hasten diren pelikula guztiak, alargun bat, beste herri batera joaten da bizitzera, semearekin. Antena 3eko larun bat arratsaldera gogoratzen dizute. Horixe da, bai. Horixe, bai. Herri txiki batera, eta ezagutzen du herriko norbait, eta semeak lagunek egiten ditu, baina lagun horiek agian ez dira existitzen. Bueno, bai. Bai, itxura hori hartu diot, barkatu. Baina idoiak ekarri duenerako badu beste zerbait. Bai. Claire Danes gain, Tom Hiddleston ere agertzen da, bera da herriko apaiza, eta bien artean talka egongo da haien sinismenak desberdinak direlako. Eta lantzen diren gaiak telesailan dira fedea eta arrazoimena. Eta gertatzen da hemen zerbait kuriosoa, sugean sinisten ez duena apaiza delako. Ara? Beraz, fedearen erakuslea historia honetan kora da, zientzialaria. Zientzia naturalengan duen fedea erabiltzen baitu sugearen existentzia arrazoitzeko. Bueno, bai, bitxia da, ez? Apaiza, gizon fede duna. Izatea fede gutxikoa, kasu honetan, eta zientzialaria izatea benetan... Ematen duenez, badaudelako arrazoiak sinisteko benetan sugea existitzen dela. Baina apaizaren lana bada pixkat herritarrak lasaitzea. Eta bai, bere funtzioa herri horretan hori delako, pixkat jendea gidatzea. Eta beldurtuta daudenean ez da lan erresa. Iruditzen zait argumentua super berezia. Zan edet, nun oinarritzen denez, fedeatarra zemena, baina sugearen existentziarekin, ez dakitze, gero hori zuk esan dezun aldaketa horretan. Eta usteet ikusi nulanik pelikula bat, etzan argumentu berdinekin, baina naiz koatzen zein izan zen, eta zekan, bazitu nantzekotasun hauek, orduan ikusi nahiko nuke. Apeleko suskripzioa esan zen nunken duitzen nula. Bai, nik ideoria bisatu neon, arpidetza kendu egin nuela, baina berak astero ekartzen dit Apple TV-ko telesail bat. Berriro egiten baezu abisatu. Eta pasa. Kontraseina edo erdibana horrentzeko? Ez, dugu erdibana. Apatxas. Apatxas. Zo espresitxu zeiruditzen zait. Bai? Izatik, apatxas. Apatxas? Bueno, eta ez badizue konbentzitu, ematen du trailerrean ematen duenez badago hor pixkat romantze torrido bat Claire Danesen eta Tom Hiddlestonen artean, beraz. Telesaiaren beste puntu bat kontutan izateko. Herri berrira joaten den alargunak amodioa topatzen du herrian, hauek ez genuen espero. Bueno, apaizarekin, ez? Tom Hiddlestonen Hot Priest era. Begira Tom Hiddleston niri berezik itzai dala gustatzen, baina, bueno. Ikusiko dut telesai hau eta komentatuko dizatzea zemuz. Gehien gustatu zaidana da, agertzen dela trailerreko gune batean sekulako liburutegi erraldoi bat. Uste nun txakurra esan martzen nuela. Aurrekoan txakurra ipatu nuen eta hemen, bueno, oza egintzen idaten zuek eta ez txakurrak. Beraz, gaur liburutegia ipatuko dut. Espaldien nuen ikusten, ez da inola oskatzen, Claire Danes? Claire Danes? Danes. Eta oso pertsona interesgarri iruditzen zait. Noskizu oso Homeland zalea izan zinen. Bai, baina hori Homelandetik nuen berriro topatu eta oso interesgarri iruditzen Homelanden egiten zuen papera, jakinik berak psikologiako ikasketak egin zituela, Homelanden badago pertsonalea bikoizketa bat, eta, kuadro diagnostiko bat, trastorno bipolarrean edo eskizofreniatik gertu, edo ez da zehazki zein zen teknikoki telesaieko gidoiarena, audioliburuen narratzailea hotxetan lan ikaragarria egin du, eta tipa ez dakit, interesgarria. Homelanden adibidez, ekoizle izatera ere heldu zen, azken urtetan berak pixu ikaragarria zeuken telesaiaren nondik norakoak erabakitzerak orduan, eta ez dakit, personaje interesgarria, beste gabe, datua. Bazken proposamen bat badugu zuentzat, 10 minutu orain txarratxaldeko 5:00 naiz irratian zarete, bigarren klean, eta hementxe, Deus Ex Serpent aipatu berri dizuegun bezalaxe, zertxo bait gehiago itxaron beharko da, ze datorren astelehenean
Gaur 8 estrenatuko da? Igandea. Igandea. Inigo, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 igandea? Bai, ez da? Bai, 13 ostirala da, 14 larunbata, 15 igandea. 15 igandea. Bai. Zezikit kontuak ateratzen. Zaki zer dudan. Behatzekin egiten dut eta gaizki ateratzen zain. Egutegi bat behar duzune, zu perritzea zerbait. Parean badaukat. Otsaian dago. Zu pentsatzen otsaian dagoela gure egutegia. Hau ez da serioa. David Argindarreko paritu zigun egutegi ederramen mai gainean daukagun bakarra da, eta ez dago hau ere bere tokien jarrita. Biaz argazki ederra dauzken, David Argindarren egutegian. 15 igandea, horrela bai. Horrela bai. Izan banu egutegia gortarako zirela, genuen entzulean ahastuko. Conversation with Friends igandean HBO estrenatuko dena, Sally Rooneyren izen bereko 2017ko eleberriaren egokitzapena. Hori ere honen batean hartuko du izpidez, eleberrien egokitzapenik ezpaleo, telesaik elegoke. Ezingo genuke ezer ikusi. Uste duzue, akaso agerikeria bat esaten ari naiz, oso agerikoa den zerbait, baina hainbesteko telesail konsuma behar duela oraintxe, Amaia Resenderen aitak esaterako lo egiteko, edo nork plataforma guztioik elikatzeko nahiko gidoigintza gaitasun ez dagoela eta idazleen ideietatik abiatu behar dela. Bueno, baina egokitzapenak beti egon izan dira, ez? Orain gehiago dauden... Bai, ez zait iruditzen, hori da. Igual telesaietan gehiago, baina zineman beti egon dira egokitzapen asko. Telesaiak igual beti izan dira, bai, ez dakit, gehiago gidoi originalak, ez dakit, por tendentzia bat igual akaso badago, baina... Bai, bale, ikertuko dugu eta ikusiko dugu azken urteko telesaiak eta egunekoa zenbatekoa den. Ikertuko dugu, eskerrik asko inigo lana jartzagatik. Oso, baina bitartean... Depress you to sleep with someone. Conversation with Friends. Not if they love me too. Conversations. Esan duzun bezala, Sally Rooneyren eleberri baten egokitzapena da. Leanne Wellham eta Lenny Abrahamsonek zuzendu dute telesaia. Abrahamson lan egin zuen Normal Peopleen, Sally Rooneyren beste liburu baten egokitzapena. 2008an estreinatu zuena eta izugarrizko arrakasta izan zuena. Justo konfinamenduan harrapatu egintun, jende askok ikusi zuen, eta BAFTA, Emmy eta Golden Globesetan izendapenak jaso zituen telesaiak. Oraingoan protagonista Frances da, unibertsitateko ikasle bat, eta bera eta Bobby lagunik onenak eta neska lagun ohiak dira. Poesia errezitaldiak eskaintzen dituzte elkarrekin. My entire romantic history is just Bobby. Errezitaldi horien bitartez, Melissa kazetaria eta nik aktorea ezagutuko dituzte. Bi hauek bikotea dira, eta bakoitza joango da Francesek nik gertuagatik ezagutuko du, eta Bobik aldiz Melissa, eta pixkanaka bata bestearen gandik aldenduko dira Melissa eta nikek eraien erlazioan arazoak dituztelako eta bakoitzak baten aldea hartuko du. Not afraid of anything at all. Alison Oliver aktorearen debuta izango da, Francesen paperean. Sasha Lane Bobby da, Joe Alwinek Niken papera egingo du, eta Jemima Kirk Melissa izango da. Eta, aipatu beharra daukat, nik liburua irakurrita daukat, eta Jemima Kirk da, nik Melissa imaginatzen nuen bezala, berdin-berdina. Eta orokorrean, kastina iruditzen zait, ez du zertan izan behar, ez? Zuk imaginatu duzun bezala pertsonaia bakoitzat. Izan ere, Bobby, ustet, esango nuke, deskribatzen dela pertsona txuria bezala, eta hemen aktore beltz batek egiten du bere papera. Baina, egia esan, Melissaren papera oso ondo aukeratu dute aktorea papel horretarako. Zederra den hori gertatzen denean, ze ez da askotan gertatzen. Liburu bat irakorri, entzuten duzu egokitzapen bat egin behar dutela, ikusten duzu telesail filma edo dana delakoa, eta pentsatzen duzu. Zer? Ez du batere zer ikusirik pelikulako protagonistak eta liburukoak. Eta gainera batzuetan, niri hori iruditzen zait behintzat, askotan izaten da pelikula edo telesaiekoa
askoz normatiboagoa izaten dela, ez? Edo kanon estetikoei begira jarrita, liburuan neska pixka bat lodi ile kiskurdun eta sudurra handi bezala deskribatzen dutena, gero telesaia edo pelikulan da Disney printzesa baten sudurtxoa duen neska argal eta ile luze lixoduna. Iruditzen zait askotan hori gertatzen dela. Bai, hori horrela da. Liburuan deskribatzen da duela ilea beti gaizki kaos bat dela eta iristen da pelikula edo telesaia eta dauka ilea horrelako ondatxo perfecto batzuekin. Ilea liso ez bada, baina onartzen da. Eta, bueno, hori, guztira 12 atal izango ditu telesaiak. Esan bezala igande arte ez da estrenatuko, baina bitartean normal people ikusi ez duenak, ikusi dezake oraindik ere Rakuten TVn ikusi daiteke eta Stars Playen ere ikusgai dago oraindik. Edo liburuak irakurri. Hori da. Consequences. Not afraid of anything at all. Hauexek gure proposamenak, aipatu dizkizuegun hirurak, estilo ezberdinetakoak. Auskin, Antoine Chevrolet zuzentzen duen telesaia, bestetik The Essex Serpent, lehenengoa aipatu dugu Disney Plusen, bigarrena Apple TVn, eta hirugarren hau HBO Conversations with Friends. Hauek gure proposamenak, idoia da bila uzkudun, eskerrik asko. Zuei. Agur, agur. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. Gaur bezalako egun batez 2003an, hainbat irratikate britainiarrek egindako ikerketa batek, Oasis taldearen Wonderwall abestia azken 2 hamarkadetako abestirik onena izendatuzun. 1985an taldeak argitaratutako bigarren diskoan aditu ahal izan genuen kantua, What's the Story, Morning Glory izenekoan. Album honetan, Roll With It, Don't Look Back in Anger edo Some Might Say bezalako arrakastak zeuden, eta horrela lan pare batekin Noel eta Liam Gallagher anaiak pop rock britainiarraren historian sartu ziren. Oasisek sailkapen honetan bertzea besti mitiko batzuk gainditu zituen, ala nola The Verben Bittersweet Symphony edo Rem estatuatuarren Everybody Hearts edo taldearen ere serkia den Losing My Religion bezalako klasikoak. Oasis. Today was gonna be the day, but they'll never throw it back to you. By now you should have somehow realized what you're not to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Jada entzungai duzue Gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. And all the lights that light the way are blinding. Naiz irratian, bigarren kafea. Tú que tanto creíste en los atardeceres, visitar puertos perdidos sin amar.
rebote, que ojalá rebote, que ojalá rebote. Tú que tanto quisiste mis amaneceres, poblar sierras desiertas con tus rostros. Esan dugun bezala, gaur bigarren kafea ez, gaur 6. edo horrelako zerbait izango da. Gure kafea ze asteburua eduki dugun, eta zero asteburua eduki duzuen zuek edo hori kontatu diguzue behintzat. Ni behintzat, Belodroman egon nintzen, Izaroren kontzertuan, eta begira, iruditu zitzaidan oso aukera paregabea zuei kontatzeko eta nik ikasteko Belodromaren historiari buruz, ze eraikina uste dut Donostian ez dela egongo hainbeste ekitaldi mota desberdin hartzen dituen beste eraikinik. Ze bai, kursalen egiten dira gauza asko, baina hain desberdinak Belodromoan bezain beste ez dut uste. Donostiako Antonio Elortza Belodromoan edo Anoetako Belodromoan egun batean motocross erakustaldi bat ikusi dezakezu eta horrengoan kontzertu bat. Edo atletismo frogak larun batean eta pelikula bat igandean. Eraikina 1965 inauguratu zuten, txirrindularitzako lasterketak egiteko. Inauguratu berritan munduko pistako txirrindularitza txapelketa egin zuten han, eta nork irabazi zuen Inigo, badakizu? Timonerrek ez da? Hori da, Guillermo Timonerrek bere 6. titulua lortu zuen. Garai hartan, Belodromoak 2 armaia zituen, guztira 7.500 ikusleko edukierarekin. 1973an estali egin zuten, eta 1977an Kiroletako udal jauregi bihurtu zen, 6 kaleko atletismo pista bat gehitu baitzitzaion. Gaur egungo izena berriz 2005an jarri zioten, eta orain, esan bezala, Antonio Elortza Belodromoa izenez ezagutzen dugu. Que tú ya esperas, haz que vuelen aves sin cesar en tus lunas llenas, que mi voz no deje de cantar. Izena, noski, Antonio Elortza musika legazpiarraren omenez jarri zioten. Bereziki kirolaren munduan, txirrindularitzaren sustatzailea izan baitzen, bai eta Gipuzkoako, Espainiako naiz nazioarteko hainbat kirol erakundetako kidea ere. Baina Antonio Elortza Belodromoak ateak ireki zituenetik txirrindularitzaz gain ekitaldi ugari hartu ditu. Adibidez, bertsolaritza txapelketa nagusiko 5 final. 86an, 89an, 93an, 97an eta 2001an. Baina gero zer gertatu zen? Bek inauguratu zutela eta ara joan ginela denok bertsolaritza entzutera. Eta noski, nola aztu 1979an Telesforo Monzon idazle eta politikariak bertan eskaini zuen hitzaldia. Badakizu zein egon zenan, ez da? Gure Kontxita Beitia. Gure Kontxita Beitia leku guztietan egoten da. Eta milaka utopiko. Utopikoa! Egiten dioten munduari aurrera arazi! Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Ba hori, utopiko asko Belodromoan, gure Kontxita Beitian, milaka lagun, baina hori 1979an izan zen. Beraz, aipotu bezala, txirrindularitza, bertsolaritza, hitzaldiak, mitin politikoak eta zinemaldia. Gaur egun zinemaldiaren egoitzetako bat da, 1986ko zinemaldian Oliver Stonek zuzendutako Salvador filma han proiektatu zuten lehenengo aldiz, eta ordutik urtero zinemaldi garaian filma emanaldiak egiten dituzte han. Badakizue pantailak ze tamaina duen? 200 metro kuadro. Wow. Hori eromena da, ez da? 20 bider, ez da? Ez 40 biderra marrulago zerbait ez panoramiko izateko. Ah, claro, hortan nintzen. Bai, 380, 4,2 bider 2,5 da 16 bederatzi proportzio bat. Ba, oh, wow. Izugarri handia. Oso handia, bai. Izugarri handia. Hogeita amapiku edo lago zerbait. Oh, wow. Oso handia. Eta 3.000 ikusle inguru joaten dira.
Gainera, goizero, zinemaldiak ikastetxeekin hitzartutako programa bati esker, euskarazko pelikulak eskaintzen dituzte ikasleentzat. Ni joaten nintzen eta gogoan dut, uste dut, Belodromoa zapaldu duen lehenengo aldia izan zela zinemaldian Spy Kids pelikula ikustera joan ginelako eskolarekin. Eta oparitu ziguten horrela irabiaki moduko bat gero atera ginean, eta oso goxoa zen. Baina egian aipatu ditudanak ez. Beste ekitaldi mota batzuk dira benetan historikoenak, kontzertuak. Lehenengotarikoa Genesis taldearena izan zen, entzuten ari garen Genesis taldearena. Hasieran rock taldea izan zen, gero pop taldea, tira, talde britainiar bat izan zen. 1967an sortu zutena, eta 1975an Belodromora etorri ziren. Peter Gabriel orduan taldean zegoen, baina urte hartan bertan utzi zuen, beraz, sekulako zortea izan zuten Belodromora gerturatu zirenek, gero agur esan baitzion Gabrielek taldeari. Eta ez dakit beste kontzertu hau historikoa izan zen ala ez, baina galdetu dugu lagun artean eta askok AC/DCrena oso gogoangarria izan zela esan digute. Entzule batek honako esan digu. 1984ko abuztuaren 11. AC/DC, Belodromoko nire lehen kontzertua. Ikusi dudan eta ikusiko dudan argi eta soinu muntailik handiena. Ez da berriro gauza bera izan. Ai, ama. Eta markada hartan bertan, beste asko egin zituzten, adibidez, Ramones taldea etorri zen 1980an, The Clash 1981an, edo Lurrit 1984an. Igandea zen, 1984ko abenduaren 9, arratsaldeko 8. 10.000 pertsonatik gora bildu ziren Long Islandeko taldearen kantuak abesteko, zuzeneko apoteosiko batean. Gero, 16 urte itxaron behar izan zuten entzule horiek lu berriro entzuteko, askoz ere formatu txikiagoan kursalean. Eta badakizuen non egon zen Lurrit kontzertura etorri zenean? Zuk badakizu Inigo? Tolosan, babarrunak jaten. Naiz eta esaten duten, ez hitzaizkiola asko gustatu. Eta nahiago izan zituela beteluko jogurrak. Beteluko jogurrak gauza erradia. Baina Tolosako babarrunak baita ere. Eta hori ez gain, noski, jazaldiko kontzertuak. Jende asko eta asko hurbiltzen da urtero Belodromora, edo lehen behintzat hurbiltzen zen, jazaz gozatzeko. Adibidez, Chick Corea, 1981an etorri zen, eta 12.000 entzule izan zituen. Baina beste musikari batek zenbaki hori gainditu zuen. Gato Barbierrek, Last Tango in Paris pelikularen soinu banda egin zuenak, marka guztiak hautsi zituen. Bertsio ofizialen arabera 12.000 pertsona inguru izan ziren, baina han izan zirenek esaten dute 15.000 bildu zirela. Ez da errepikatuko. Gato Barbier hil zelako. Ez da errepikatuko gaur egungo legediak eskuan, ezin direlako hainbeste pertsona sartu Belodromoan, eta hori errepikatzen izango da, orokorrean hori gertatzen da, ia espazio guztietan. Noski, eta Gato Barbier hil zen, beraz, ez da berriro etorriko. Baina kontzertu hark ustekabean harrapatu zituen jazaldiaren antolatzaileak. Ez zuten espero hainbeste jende gerturatzera. Esan bezala, bertsio ofizialen arabera 12.000, baina egian 15.000, jende mordoa saxofoi jotzaile argentinarra entzuteko. Baina badakizu ezer, zoritxarrez, etzela sasoi honenean iritsi. Ia 2 orduko atzerapenarekin heldu zen. Eszenatokira balantzaka irten zen, eta Gabon Bartzelona esan zuen. Santziten Gato, kontuzia hau ez da Espainia, hemen estatu espainoletik eta frantziarretik banandu, eta republika propio batean sinisten dute, eta nazio gintzan, eta kontuz esaten duzunarekin, eta, Bartzelona, no?
Gizan joa, behintzat zehose bazekin. Zehose bazekin, nik uste dut... bai, zehose bazekin, bai, eta zekiena zen tabernan ontzegoen. Ze balantzaka irten zen estenatokira, eta... Dantzan. Dantzan, zalantza eta balantza. Harimen balantzan... Nahiko galduta, 2 orduko atzerapena noiz baitz, gertatu zaizue hau? Zerbait ikustera joan eta 2 orduko... 2 orduko ez. Atzerapena? Ez dut uste. Niri gehienez, aeroportura joan eta hegazkinaren zai, hori bai. 2 ordu eta askoz gehiago. Ordu asko pasaitutu zai, baina ikuskizun batean 2 ordu ez. Ez kontzertu, ez antzerki. Bueno, eske seguruna, segun eta zer den, esan nahi dut, bizitzan behin bakarrik ikusiko duzun edo ziur zaudela, bazaude bizitzan behin bakarrik ikusiko duzula agian itxengo nuke, baina ez dakit antzerki bat ikusteko 2 ordu bai igual lenuke itxengo. Bai, horixe pentsatzen ari nintzen, aukera bakarra balin bada edo zure bizitzako ilusioa, baina bestela, ni 2 ordu naiz egongo horritxaroten. Ez. Beyoncé, zuretzat ez da ere. Baina tira, hau 80ko kontuak dira, eta urteek aurrera egina ala kontzertu gehiago ospatu zituzen Belodroman, adibidez, 1982an U2 taldea etorri zen, eta Fatima Mansions izan zen gonbidatua. Gerora hueltatu ziren, baino ez Belodromora, Anoetako estadiora edo Reale Arena estadiora. Edo beste kontzertu historiko horietako bat, 2005an Coldplay Belodromora etorri zen. Sweep the streets I used to own. Baina esan bezala, U2rekin gertatu zen bezala, Belodromoa pixka bat alde batera guztuen joan ginen, ze Anoetako estadioan, gaur egungo Reale Arena estadioan, hasi ziren antolatzen kontzertu handiak, adibidez Bruce Springsteen, Anoetako estadioera joan zen, YouTubera Anoetako estadioera joan zen, eta horrelako talde handiak, beste etxe bat topatu zuten. Hemen Gorkak dio, bizileta festa, uste dut bizileta festarekin Euskadiko 6 orduak esan nahi dituela Gorkak, hori ere Belodromoan gertatzen zen, festa handia ziklismoarena eta euskal kulturarena, ze bertan ikusi ditugu bilarinotarrak barketak sartuta kotxeak bizikleten ibilbidetik, peraltetik, beldurra ematen zuten. Ikaragarria, enikan urteak egin dituen esatari bezala oso gaztetxo, 19-21 urte azken 3 edizioak edo izan ziren, eta, ziklismo zaleak gogorat... 2008ko izan zen azkena. Nik nituen 2008an 23, orduan 22. Bueno, bete gabe. Ez dut uste, ze 2000 aurreko 2 urtetan etzen egin. Hau da, irakurri dut 2018ko azkena izan zela, eta 2015 eta 2006an, 2005 eta 2006an etzela egin. Bai, irakurri dudana da, 2005an eta 2006an ez zutela egin ez tegitzea arazo zela medio, eta 2007an itzuli zirenean, azkeneko 2 urteko utxune horrekin, arrakasta handia etzula izan. Posible da, bai, ez da gato oso garbi. Dena dela, han izan zinentzu. Bai. Baina bizikletaren festa, zergatik zauden kotxeak bizikletaren festan? Ziklismotik aratago egiten zen festa bazan, eta orduan bertan, ez da nigoratzen dute erronka bat, 2 herrikirola egiten zuten 2 gazte, Olasagaztin aurka, kotxe bat txikitzen aizkorarekin, gogoratzen dut, ez dakit bertan gozate gitarrak edo Xabi Solano, edo Alaitz eta Maider, edo euskal musikari askok abestu izan dutela, beti zegoen herrikirola, beti zegoen automobilismoa, beti zegoen nasketa handi bat,
eta gero munduko ziklista honenak bertan lehian, baino lehia oso berezian, jendea joaten zanan egun pasak, pentsa 6 ordu, lehenago joan eta lehenago bukatu, 8 orduko kontua, neber hartuta, bokadilloak, tortillak, den aramaten zanan, garagardoak, eta kiston festa montatzen zan, eta bai zan pixkate jendeak bere agendan oso itzordu modura kokatuta zuen zerbait. Eta egia da, utxune horrekin itzulera ura etzela oso arrakastatxoa izan, antolakuntzak bertan bera utzi zuen, eta handik 3-4 urtetara anuetako 4 orduak berreskuratzen saiatu ziren, ziklismo maila ikaragarriarekin, oso ziklista honekin, baina egia da momentu hartan ja konturatu zirela, akaso gizarteara aldatu zela, eta etzegoela horrelako ekitaldietarako alako interesa edo galdutako urteaien ostean, etzela itzuliko, baina ni speaker izan nintzanan urteaietan, trajea eta korbata jantzita orkestu behartzen. Eta antxe, bai. Osea, jendea neberarekin eta tortilla patata bokaioan jaten eta zu traje eta korbatakin. Bai, ala zan. Nik eta esan dut, Fernando Ugartek aurkezten genuen, argi espainolez egiten zuen, nik euskeraz, eta argi esan zidan, haiko behin traji korbata. Antolakuntza gozan da. Oso kuriosoa zen. Eta gogoratzen naiz, ark erakutsi zidala Anginobag izeneko sendagai bat, eztarri aurratzen zenerako ordu asko zirela eta berak etzula aguantatzen. Eta gogoratzen naiz laugarren ordua eta gero esan hiela, Fernando, ¿cómo era eso? Ze belodromo oso leku txarra da akustikoki, gogoan dut polik hitz egin behar genuela, nik ziklismo karrerat kontatzerakoan abiadura handi hartzen dut, baina hemen ezin zenun, hortxe da atropela 17 kilometro helmuga marrarako, eta ez, han behar zenun, hortxe da erasoa Bruno Rizik jodu suitzarra badoa eta bere taldekide Bexart atzeetik itzuli hartu nahiko dute, zure burua moteltzen ari zinen, bazenekilako bestela handagoen oihartzun luzearekin, badakizu oihartzunak iraupena duela, batzutan oso azkarra da, eta bestetan oso luzea, belodromak oso luzea du, eta orduan jendeak etzizun ulertzen zehitzak bata bestearekin zangala trabantzen zebiltzan, eta oso leku kuriosoa zen. Baina bai, lastraketa horiek ere egin ziren. Bai. Eta Gorkak idatzi dugu txatean, bai, egia da, ni txikitan han izan nintzen, txikitan han eta haunditan, berriro belodromoan, Izaroren kontzertu ikusteko, ze badakigu Gorka han izan zela, Amaia, han izan zinen? Ni antxe izan nintzen. Inigo? Antxe izan nintzen. Eta baita ni ere. Sarrera guztiak salduta, 6.000 sarrera inguru. Bakarlari euskaldunen artean lehenengoa izan da Izaro horrelako erronka bati aurre egiten eta oso ondo egin zion aurre, sekulakoa izan zen kontzertua, eta ez nuke jakingo nondik hasi. Ez da erresa, nondik hasi jakitea, horrelako emanaldi kontzertua baino gehiago izan zen, ez oso kontzertu ondia, oso kontzertu landua, berezia, esango nuke errepika ezina, ze Izaroko horri berriro egiten badu ere, uste dut bere aurpegian ilusio aurpegi hori eta sorpresa aurpegi hori, jakinik ere 6.000 sarrerak saltutaztu dela, oholtzaratera eta ume txiki batek olentzeroko pariak etxeko salako zuaitzaz azpian utzi dituenaren sentsazio hori uste dut hori itzaiola errepikatzea arrexea egingo. Eta uste dut helburua ez dela errepikatzea. Hau bat eta bakarra izan zen, aipatu dugun bezala historikoa, eta musikaren industria eta euskal musika eta kulturaren egoera aztertuta, hau harribitxi bat izan da, eta hau ez da egunero gertatzen, eta ezin duzu belodroma bezalako lekua 2 hilabetez behin bete, ezin dituzu sarrera guztiak saldu, eta ezin duzu zure gain hartu horrelako lan karga, ze badakigu guk kontzertu hortaz disfrutatzeko sekulako lana egon dela, eta hilabeteak lanean, eta Izarok berak aipatzen zuen larunbatean 140 pertsona zeudela lanean. Ze 6.000 ikusten bai, baina 140 lanean, lan asko egin behar delako,
ez soilik, ez dakit, soinu teknikari gisa, baizik eta sarreran, sarrerak begiratzen, segurtasun kontrolak, dena bermatuta egoteko, eta zorionez etzen arazorik egon, edo ez gara enteratu behintzat. Ez dut uste dena borobila atera zen, dena zoragarria atera zela esango nuke. Borobila atera zen, minutu batzuk berandu hasi zen, kontzertua, hori esan behar dugu. Bastante berandu hasi zen. Hori esan behar dugu. Akizu eze pasa zen? Nik nire ingurukoekin komentatu nuna izan zen, sartzeko hilara, guk, bertan egon ginenok, egin genuela hilara bakarra, bezala, zabala izan beharrean, zegero irizten zinen, baietara edo kontroletara, eta hiru lau sarbide zauden, baina horra iritsi arte, fila bakarrean gindua zen. Orduan horrek asko etzi joan motel aiskar sartze zinean, baina hilara bakarra egin genuen. Hasieratik 3-4 hilara egin izan bagenitu, agian pixka lentxesiago sartuko gineak denak, ze abisatu zuten jende asko izango gara, mesedez, azaldu goiz, atirekira 9 izango da, seguru nagongo da 9:30, 10:00, dena delakoagatik, lan egin behar zuelako, edo dena delakoagatik berandu iritsi zena, baina bueno, nik uste ere hor, agian guk erruez, baina bueno, eragina euki izan genuela. Bai, eta aipatu dugu 2 orduko atzerapena lehen, beraz, horrekin alderatu ezkero, bueno, etzen ezer izan. Baina, bueno, minutu horiek itxaroten egon ginenean, minutu horietan, jendea armaietan esertzen, edo pistan gaudenok, zutik zai, urduri, azken unean komunera, edo tabernara, bokadilloak erosi, garagardotxo bat hartu, hor, bazegoen giro oso pulit bat, bazegoen hor ikusmina, bazegoen baspaldian elkar ikusi gabeko jendearen besarkadak, eta hasi zen kontzertua, eta urduritasun guztiak desagertu ziren, eta lehenengo unetik disfrutatu benuen. Asko, nik uste segituan, nabaritu zela, edo ikusi zela, denak bazuela arrakastarako eta ondo ateratzeko ez dakit oinarria eta dena kontrolpean ez dakit momentutxo batean gitarra bat entzuteko behar hor barruan garazik eta sentsazioa amestutako moduan joan zela. Gero protagonistek kontatuko diguten, nola bizi izan zuten, baina uste dut eurek ikaragarri gustatu zutela, eta laxe kontatu digu Iker Loroak. Larun batekoa sekulako izan zen, eta nik uste edozein adjetibo txiki gelituko zela azaltzeko bertan bizi genuena, ez? Ez da beste jende kopurua, baizik eta alde batetik guretzako ere hilabete asko pasaitugulako lokalean abesti hauek ensaiatzen, dana prestatzen, gero gonbidatuek ere eguna errepikazina egin zuten, eta ze gonbidatu, ez? Eta bereiekin holtza partekatzea, bereekin batera musika partekatzea sekulako izan zen guretzako, eta gero azkenan 2 ordutan konzentratzen delako denbora askoko tensioa eta poza eta urduritasuna eta ezakit gauza asko batzen dira, ez? Momentu bakar batean eta kontzertura atera eta hasierako minutu erdi hori introa zan eta gu sartzen hasi ginen, gero Izarro sartu zela jende guztia erotzen garrasika hasi zen momentu hori, hortik ikusten genuen, zerbait ederra eta errepikazina biziko genuela, ez? Ikustea beste jende, ez? Ez da aurrean dituzuna, baizik eta gero aurrean eta esan nahi dut, holtzaren aurrean zeudenak, baina gero ere gradetan zegoen jende guzti hori, ez? Zegoen zidan momentu batzuk bereziki ederrak. Momentu ederra asko, baina Ikerrek jarraitu du kontatzen. Gonbidatuekin ez, adibidez Maralekin egon zan momentu hori, baina Inautekin Paris abesten eta jende guztia abesten entzutea, refusiatuena jende guztia kantatzen ikustea, Parisen enbeste linterna eskerta eskubi ikustea, benetan dala unkigarria ez, eta momentu horren parte izatea, ez protagonista, ze jende asko zegoen hor protagonista, eta gu musikariok azkenean alik eta protagonismo gutxien izan, hortun eta ederrago juten da gauza, ez? Gure azkenean gure papera da,
abeslari bati laguntzea, abeslari askori laguntzea kasu hortan, eta saiatzea pizkat musika apaintzen, ez? Baina benetan zerbait ederra eta ezakit errepika ezina gonbidatu aldetik, baina bueno, espero ezagun horrelako gehiago egotea. Eta gonbidatuen artean, esango nuke, bertan izan ginenok, oso berezi sentitu genuela Amaralekin egindako kantu hau. Zoragarria izan zen, Amaral atera zen bere soineko dizdiratxu horrekin, eder eta pozik, eta pixka bat urduri, eta guretzatze politia, ez? Azkeneko ez dakitzen bat urtetan Amaral entzun dugu, Amaral sekulako, sekulako artista iruditzen zaigun ontzat ikustea izaroren ondoan urduri, sekulako ez dakit da tortillari buelta ematea bezala eta oso politia izan zen, eta elkarrekin abestu zuten euskeraz, argia abestia euskeraz idatzi zuelako Izarok, eta zoragarria izan zen, beste gonbidatuen artean, ze etzen bakarra izan. Etzen bakarra izan, bertan egon etzinetentzako errepasoare egingo dugu. Zean izan ziren esaterako, Pedro Pastor. Pedro Pastor izan zen lehena, holtzara igo zen lehena izan zen, ze hasieran Izaro hasi zen bere bakarka... Kantu batzuk egin ziren, lau bostak aso lehenengo gonbidatu arte? Bai, bost horrela izango ziren, eta egin zituen berak bakarrik, Garazi, Txiki, David eta Ikarrekin, eta gero Pedro Pastor iritsi zen. Beraiek kontatu zuten, Berrizeko gaztetxean ezagutu zutela elkar, eta nik uste biak oso zale direla, bata bestearen zale direla, eta Ventanas Cerradas abestu zuten, eta dantzan hasi ginen. Pongo una mano en tu vientre y ahora estoy mejor, yo ya estoy mejor, ahora estoy mejor. Me gusta el café recién hecho. Eta aipatu dugu Amaral, eta aipatu dugu Pedro Pastor, baina Chris, Lizarraga, Belakoko Chris, antxe egon zen, eta bi emakume puska libre abestia abesten, hori izan zela zoragarria, kantua amaitu eta hasi ziren publikotik gora borroka feminista oiuka, eta batu ginen beste guztiok oiuetara, eta oso une politia izan zen, ze abestiak, mezu feminista argia du. Aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen, izango naizkemen, ukitzen den gorputzoro, mintzen den bihotzoro da nirea, ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Eta etorri zen Inautelorri eta Izarorekin Parisa bestera, eta nik uste dutan publikoan zauden maite mindu asko muxuka hasi zirela, zen nik ikusi nituen hor muxu batzuk, zer haitu nintzen ni hor, Marujeo, Kotillero. Bai, eta dantzan, gantza baino gehiago? Bai, dantza baino gehiago ikusi nuen Parisen. Oso une ederra izan zen, Ikerrek berak esan duen bezala, argiak, armaietatik, zoragarri, baina zoragarrian eretzat gartxot. Eta gartxoten abesti berri hau, gartxot eta Izaroren abesti berri hau, Grace izena du, eta elkarrekin abesten oso proiektu izan zen, ze pentsatzen dut lehenengo aldi izango dela, bai, hor berria da abestia, disko berrirako egin dutena, eta noski aurrez aurren zutea lehenengo aldiz abesti bat, hori oso ederra da. Eta aipatu ditugu kolaboratzaile asko, baina iaia zuzait Joel López. Joel Lópezekin... Aztuta genuen iaia Joel, ze aspalditi datorren kolaborazio bada, eta denontzako da, akaso denbora gehien Izaroren ibilbidean pasaduen kolaboa, ez? Atzozu denetatik. Noski, ze Invierno a la Vista kantu egin zuten elkarrekin, singela izan zen, Limonesen inviernoko singela izan zen, baina hau izan zen lehenengo aldia, beraiek elkarrekin, holtza baten gainean, kantua hau kantatzen. Ze pandemia dela medio eta
eta bat Galizian, eta bestea hemen, eta bestea han, eta horrela, ezin izan zuten, eta gaur bai. Gaur ez, barkatu, larun batean abestu zuten. Bufandas y colchas, ventanas cerradas, cristales con vaho, charcos y gotas, balcones mojados. Leña recogida, chocolate caliente, me gusta la gente que ni engaña ni miente, no tiento a la suerte por miedo a que exista, esta vez no me asusta. Eta kontzertua amaitzeko, La Felicidad, eta La Felicidad abesteko, musikari kubatarrak, laukote kubatar bat, igotzen oholtzara, eta gainera oso anekdota bitxia kontatu ziguten, ez zaino? Oso anekdota bitxia kontatu zuten, ze taldeko laukote kubatarako perkusionistak nunbait izar hori helarazi zion bere kezka. Aizu eta bateria jolea nor da, ze gauzat esango dizut. Euskal Herrian salsa edo doinu latinoak edo jotzen ez dakite bateristek eta hor arazoak izango ditugu, ze egia da perkusio setak oso doinu kubatar autentikotara zeramala La Felicidad, originala baino askoz gehiago, eta inkluso diskontan dagoena, baino gehiago esango nuke, oso etzanda zegoela La Felicidad, eta orduan ez dakit oso ondo Izaro kontatu zuen, Izarok esan ziola David Gorospe zela bateria, edo lokalera iristerakoan konturatu zela David Gorospe zela. David Gorospe Davidtxin, David Gorosperen semea, eta oso umetatik, eta norbaitek kuriositatea balu jardezala Googleen David Gorospe niño prodigio ETB horrelago zerbait, eta topatuko du David 8 edo 9 urterekin ETBen jotzen. Beraita bateria jolea zen, Donostiako musika giroan oso sartuta zegoena, eta garai hartan, enaiz gogoratzen nun Donostian egiten zuten musika latino emanaldi, ez dakite improa zen, ez dakite jam sesiona zen, edo abestia jalanduta zera matzaten, eta 12 urterekin Davidtxinan ibiltzen zen, hain zuzen ere, atzo egon ziren, larun batean markatu Izarorekin jotzen ari ziren musikaritako batzuekin. Eta orduan, iritsi zenean bertara, edo Izarok telefono esan zion, ez dakit nola esan zuen, nola, Davidtxin? Bale, hori da. Doinu latinoa jotzen dakien bakarra, ze 12 urterekin, ja, kubatarrez inguratuta aritu zen, jota fuego ostegun gauetan aritzen zenan, eta gero, ostiralean, ikastolara joan behar izaten zuen, oso anekdota politi izan zen, da ikusi izan genituen, bi pantai arraldoietan, Daviden argazki, umetako argazki horietako batzuk Denisekin, lau kubatarretako batekin, zoragarria izan zen argazki horiek ikustea. Ez ziren argazki bakarrak izan, ze une batean, kontzertuko une batean, pantailan, bideotxo moduko bat egin zuten, azken urteko eta azken 2 urtetako une bereziekin, eta ikusi izan genituen Iker barrez lertzen Mexikoko hotel batean, edo garazi txize bat kontatzen. Edo Izaro Doministikuka. Izaro Doministikuka. Edo Goiuri dantzan. Goiuri dantzan, kuleroak biztan. Kuleroak biztan. Hainbeste ditu Biztan, kuleroak biztan. Egia da, eta ez zidan baimenik eskatu, Herrieta egin beharko diot. Royalties. Baina, ikusi izan genituen azkeneko urtetako momentuak, lantalde osoa, Nerea eta Aritz, Nerea Izaroren aizpada eta Aritz Ikerren anaia, eta hortxe daude gaixuak esklabizatuta. Nola esklabizatuta? Lanean, da lanean, eta badakite baldintza honak dituzela, baina hortxe... Backliner lanetan, pipa lanetan, baina hortxe nik badakit, horri Izarok lanarazi egiten dituela eta beraien irudiak ikusi genituen, eta oso politia izan zen. Ze uste dut une hori aprobetxatu zuela Izarok arropa aldatzeko soineko haundi bat jantzeko, horrela ezkontzako soineko bat izango litzezela, baina laranja kolorekoa. Eta inork ezkenekien sorpresa bat soineko horren gonaren azpian gordetzeko. Bai, eta atera zen, eta batean bisoka edo ikusi genituen trusetatik, ez dakit inogo zein da terminologia. Holtzak laukizu zen itxura zuen, baina laukizu zenaren erdian pasillo bat luzatzen zen, askotan ikusiko zen duten hau, foko zinguratuta, argi zinguratuta, jendartean hola murgiltzen zen, eta kolaboratzailekin normalean aruntza joaten ziren, baita eskaleok abestera Ikerrekin biak batera, Izaro eta biak,
eta antxe bapatean agertu ziren bi kate, Mosketo Ibana puntetan, bai, han zintzilika zeuden trus batutatik, jeni batzuk kokatuta. Jeni? Ez, zea, nire behin izena joan zait. Soka hori jasotzen duten, alambre hori jasotzen duten motor batzuetatik zintzilika. Eta bapatean ez dena galdezka. Ez da, zintzilikatuko da, egan egingo du. Eta antxe gonak zabaldu, eta agertu zen segurtasun arnesa, agertu zen, Dani, Kike. Teknikari bat, bi mosketoiak lotu zizkion. Esan behar nuen, Claudia Txokarro agertu zela, baina hori gero izan zen. Gero arropari buruz aritzea, diseinatzaile lanetan, egon zelako, eta bapatean Izaro egan ari zen. Egan egin zuen. Izarok egan egin zuen. 9 metrotara irakurri dut gaur. Ez dakit arrela izan zen ala ez, baina nik hori irakurri dut. Eta izan zen, nik uste dut berarentzat oso une politia ez. Nik uste dut Izaro txikiak eta Izarok asko hitz egin zuen kontzertuan amets egiteari buruz eta amestu eta ametsa handiak izan. Nik uste dut berak duela urte batzuk pentsatzen zuela artista handiek, Izarrek zer egiten dute kontzertuetan? Egan. Beraz, nik behin bada ere behintzat behin egan egin behar dut. Eta egan egin zuen, eta une oso politia izan zen. Eta egan egin zuen Delirios. Abesten hori da. Eta Deliriosen azken zati horretan, dela bokalki zati zail bat, esan dut urduri egongo zen seguruna, egan egiteko momentu horrekin zirrara eta hala ere, momentu hori izan zen, abesten, matezun, ez dakit, zerutik geisten beharrean, lurretik igotzen ari zen, aingeru bat bezala matezun, Delirios abesten. Ez dakit. Broadwayko musikal bat eman zezaken horrek edo, ez dakite, oso musikal itxura hartu zuen, orke artean, argi oso politiak, argi diseinua ikaragarri ederra zen. Oso ederra, kriston diseinua, oso landua, niretzako akaso tontakirat ematen du, baina ustut ez dela hain erresa eta hoi inoiz argi teknikariari galdetu nahiko nioke, urre kolore hori ateratzea fokotatik, limones doradoseko urre kolore hori, eta argi guztiak, foko guztiak bapatean kean zehar ari ziren halako urre ke bat sortzen, urre laino bat, eta oso politia iruditu da, baina orokorrean ze fin, ze ondo landuta, ze dotore zegoen dena. Yo la miraba curiosa y atenta cuando correteaba por mis calles a solas. Y me preguntaba cómo era posible que sus ojos tan vivos murieran por ti. Tal vez será que ya no entenderás que una ciudad vestida de azul la puede hacer más feliz que tú. Eta gero noski ajea pasatzea egokitu zaie. Ze honek utziko du ajea. Noski, lan asko egiteko ondoren ere bai. Bai fisikoa eta baita emozionala ere. Ze horrelako zerbait lortzea, izugarria da, badakigu lantalde oso pozik dagoela, nekatuta daudela. Sekulako dantza saioak egin zituztela kontzertu amaitutakoan, afaltzera joan, kamerinoetan musika pixka batekin, kubatarren perkusioarekin eta, dantzan aritu zirela eta ez dutela sekula aztuko. Baina badakizu ezer, zehari gara gu hau kontatzen, Izarok kontatzeko aukera balin badaukago. Nik uste dut berarekin hitz egitea izango litzatekela oberena, ze badakizu, ni izan nintzen protagonista. Kontzertu ondako protagonista. Baina tira, agian Izarok zerbait esan nahi du, eraz, badazpada, deitu dingo diogu. Beraz, kontzertuko protagonista nagusiak, Goiuriz Izarandiak, nahi du kontzertuko bigarren protagonista nagusia den Izaro Andres Zelaietak zerbait kontatzea. Badakizue ikusgarritasuna garrantzitsua dela, fokua lekuz aldatzea, ertzetan daudenei mikrofonoa uztea. Amaia, olatu aparetik hitxiko aldugu Goiuri inoiz. Espero detezetz, ze haizu, polilla da, minio. Izaro Andres Zelaieta, arratsalde on, ongitorri bigarren kafera.
Arratsaldeon. Olatu aparretik jetxi alda izaro? Ez. Que ba, ondino nau superpozik. Bueno, ondino, eta gongo zara, superpozik. Eta gongo na. Gainera, goiuri ez naben ikusi. Ba. Bueno, bino, kartela bai, ez da? Kartela bai. Baina bera naben ikusi. Eta gauza bat esatera juna, baina ezin da esan. Ui, zer? Esan. Bai, baina ber. Goiuri, zer? Goiuri, damuntuko jatu, Orain ja esan behar dezu. A ber, kontu da goiuri, beti juten dela hauziteko gauza berezi batekin, bere izgarri batekin. Eta ez zun faiatu, eta belodromura ere titibizarretan. Etzen titibistan, ez izan gaiztoa. Aitorek esan zidan, Izaro, zuke etzenuen ikusi, baina eskaleok eta gero kantua eskaintzen hasi zinean, eta ikusi zen hasi zinean Goiuri asko maite zaitut, oso momento goxoa eta politia ederra gontzan, ze Goiuri antzegon beran, bere kartelarekin da esan zuen, hemen nago! Bai, oso porik izan zan gainera, aurretik nahi naben esan, eta ondoen eskaleok zebadakiz bere kantu gustokuena dala, baina aldrebestu din jatan. Bueno, baina ez da zer gertatzen, ze oso politia izan zanuna, eta oso politia izan zan kontzertu osoa, eta guaindik flipatzen gaude, egan egin zenuelako. Egan egin nun, eta hori izan gauza bat, nire umetako ametxen listan, zeuen popstar izate bat izetia aparte, egan egin egun baten holtzan. Eta guk asteazkenetan egin bilera, eta proposatu gandunien belodromoan jugendula, esan otzien, nik egan egin nahi. Berdintatzen jungo da, baina nik egan egin nahi. Eta ziginen preparatzen eta dana, eta ja, han egan egin ebanien, nire 10 urteko izaro gonzan grabatan, toma! Ze polilla, izan zan une bat, benetan, bueno, lehenengo, asieratik, holtzara hio zinenetik, belodromoaren tamainaren gatik, estenatokiaren tamainaren gatik, ja, dagoeneko sentsazioa bazen, hau superstar bat da, hau izarra da, baina ja, egan egite hori izan zen, Beyoncéren mailako ez dakit kontua. Bai, gainera niretzako oso kontzertu berezi izan zen, ze lehenengo aldiz publikoakin elkartu ginela hainbeste publikokin. Ze, klaro, kursalak eta bebai beteta zegoezen berez, baina zelan zatitu dari zen genduzun aforoagatik, zarata hori ezin zan sortu, ez? Eta urten aurretik belodromora entzuen zanien, zarata hori, ez? Eta nire izti ez supermotibaute, esatuzten, Izaro, jur, deike dali! Ibat oier! Oso polititzen da. Aizu, lehen aipatu dugu Izaro, lehenengo momentutik, ikusi genuela zororpegian, Olentzero etxera iritsi eta antxe zuaitzpean opariak utzi dituen aurrean umeak daukan aurpegi horixe. Pasada dena eta gozatzeko aurpegia, flipatuta dagoen ume batena. Bai, eta gainera, egon azazte guztixela nien, etxien, konzentraute, benetan gozatzeko belodromoen. Ezaten oten nire buruari, Izaro, gozatu belodromoen mesedez, daukera bat, zoragarrixe, eta askotan urduri jasunek, bai tradizionatzen duzu eta gero ez dakizu ondo zer gertatu dan. Eta nik bai nahi neban jakin zer gertatu dan. Perduen lortu neban, gainera publikoan epeltazen horrekin, jasen eban, bale, claro, eske urten eta kantau. Eta, izen zan, ja lehengo momentutik egixe da, lehengo momentu hortan, negar guri jenekola, bereziki. Esan eban, ez hazioin, zera ez oso maituko, eta horren aguanta uneban, eta ja barrein eban, eta ja aurre. Bueno, aguantatu intzula esatu, baina Izarok ez dakin negarra egiten, beraz. Claro, barrurtzin eban. Oso politia izan zen, han pistatik behintzat horrela bizi genuen, asko abestu genuen, asko dantzatu genuen, ze esan dugu, belodromoa beteta zegoen, baino pistan, zegoen arna sartzeko lekua, eta ez ginen egon ordenak asfixiatuta sardinak bezala. Beraz, dantza egin genuen, eta asko abestu genuen, eta asko poztu ginen
zu ikustean, eta pixka bat unkitu ginen, eta ezke unkitu egingo naiz, eta ordun ez jarraitu nahi bere zinego jarraitu. Ikerren hitzak entzun ditugu lehen, Izaro, oraintxe Garazi Esnaolak ere audiotxo bat bidali digu, kontatu digute eurek nola bizi izan zuten, protagonismoa hor aurrean utzi nahi zutela, zugan eta zuri inguruan zenituen horien artean, eta hori eretzen erresa izango, ez? Joel López, Amaral, edo Chris, edo Gartxot, edo danakoak onduan izan, eta kudeatzea, ez? Hor egon, zu zara protagonista, baina ondoan dituzunak ere oso protagonista sentitzen dituzu, nola kudeatu zenuen hori, edo nola bizi izan zenuen hori, ez? Batez ere kolaborazioekin kantatzerako orduan. Bai, esatutut, astebete gona zela, zaiatzen inori ez erantzuten, bakarrik behar mezuak erantzuten, baina lanekoak zienak, ez dut erantzun nire gurazuek, ez dut erantzun goiuri bera, ez dut erantzun nire hor. Egon azelako benetan, barrantzko lan hortan esaten, venga, gauza pila bat dukezuz adi egoteko, eta bain konzentrau dana hor, gero ez da izen energia guzti hori barreiatu. Eta izen zan guai, mintzarietan egon nintzenien Eba Maralekin, izketan belodromoana esan zosten berak, Izaro zula, guk badaki guzterdan gonbidatuekin kantazie. Eta askotan kriston pixue da, egon biertzetian fitrilanak egiten, ez? Eta esagosten, ez egin, gu ondo gongo gara, heldu ega, badaki guzterren biogun, da sartara goiezen, zure buru ezaindu, gugu zainduko ga. Gu goi ez zu laguntera, ez zu guri. Eta sanoten, jo, eskertzotu pila, ze berez banekixen, baina baina esatotuen nien, ja tranquilia geratzen da. Eta izen zan, lujazo bat, jende hau, da lujazo bat. Ze bolilla. Digeritzeko denbora izan duzu, Izaro, zerbait lurrera jeisteko, oraindik laino artean zabiltza? Laino artean, gainera, domekan urten itzen buelta bat emotera, kontxako ondartzarun, eta jende pila zeuen, lotan gertu zena kontzertutik, perdon, kaletik unintzen da danak. Apa, Izaro, tani Zordina, ondinu nahu, hor txelebitatzen. Eta, segun zaude, Joan Kar Andres eta Inma Zelaieta? Egon ziren super urduri, eta oso ondo pasau ze bien. Nire aitak ezaban adibidez, berak normalin ez dauz kontzertu ez kasi gozatzen, ze urduri egoten da. Baina bainara heldu zanien, eta pixkat dana ikusi banien, lasaitu moduen intzala, eta kontzertu gozatu balagoiti bera. Nire ama, gero txera joen zanien, hartu birezen ibuprofeno zeuken putuko milantzako, baina, bai, oso ondo pasau bien, gero kamerinora sartu bien, jendea ezagutu, eski, egizizan, afaltzeko maila, realmente historikoa zan. Begiratzen ditu, esaten aben barkatu, jende dana nirekin afaltzen. Ze bolilla. Aizu Izaro, eta betikoa, guk kazetariok bat pasa eta horrengoan pentsatzen, zertan da Izaro orain, badakite lainotatik jetxi ez, baina disko berri badago eskuartean, ederra, vinilo formatuan ere badagoena, antxen bertxan postuan ikusi genuena, eta uda bat aurretik, asmoak, planak, nondik nora? Asmoak eta planak die, bai giratzekoak, eta badekogu oin asteburu hontan Errioxaragoa, zurrengoan Parisera eta Euskaldunara, Valencia, Zaragoza, eta gero ekaina ziren Argentina dagoaz. Eta plan pila bat, baina egixe da, bai elkarrezitat danetan, kasetari danek. Galdetu ostezue orain zer, eta momentu hontan erantzuna da, urrengo pausua da, hau gozatzea. Zer zela beti, dana pasatzen dut diskorregi, eta nahi dut benetan gozatu. Honen inguruan ere aritu zinen kontzertuan, kantu batzuen nondik norakoak ulertzeko parada izan genuen, ze naiz eta kontzertua oso lotuta, oso bizkor pasa eta ia utxunerik gabe joan, tarteara hartu zenuen barruko goza batzuk kontatzeko eta publikoarekin elkarbanatzeko. Eta tartean, oraintxe egin duzun hausnarketa honen bidetik ere egontzen, ez? Bai, eta gainera niri da zerbait epia gozatza jata publikoakin. Egizera batutan aguanta ubierrezetan azela, ze azten azenien gero eta lazari xago egoten, gero eta gehiago gozatzen, egon nintzak hor 5 ordu kontu kontatzen. Baina bai zaiatu nintzen hori, taimina izeten ahila eta gauza bazak nietako klabeak zienak edo transmititzeko, ze justo diskonek eta aurkezpen honek pila batzekon publikoa eskerrak emateko ez, eta horregatik aprobetxan nahi neban.
Izaro, ez dizugu minutu gehiago lapurtuko, badakigu oraindik gauza pila duzula buruan, eta gu hemen denbora lapurtu, eta gozamen hortarako tarterik ikustenez, baina gauzat esango dizute, tartetxoa suertatzen denean, izan orain, uda ostean, edo danakoan, zuk egin bigarren kaferako bidea, ze kebapea gu konbidatuko dugu. Ederto. Eskaleo kantuarekin agurtuko dugu Izaro Andres Zelaieta, mila esker, Izaro, eta izango dugu, elkarren berri lasaiago. Agur. Zure faltaren mina, tirakata zati ezina, utzi dazu esaten egia dela gure garria. Eta gu bagoaz aurrera 10 minutu eta oraindik gauza gehiegi kontatzeko bigarren kafean zarete naiz irratiaren sintonian. Keep calm and bigarren kafea. Eta noski asteburuko planen artean, beste plan erraldoia eta potoloa Amaiar esende egiluzek behintzat gozatzeko aukera izan duena, eta beste milaka euskaldunek. Bai, egia esan nijo nintzen Izararen kontzertutik etxera, lo egin, eta horrengo goizean autobusa hartu, eta senperera jo nintzen beste milaka eta milaka euskaldun bezala. Antxe topatu ginen, Ego Euskal Herriko eta Ipar Euskal Herriko euskaldun euskaltzale asko, milaka, eta, bueno, topatu ahal izan genuen denetarik. Txikienentzat, haundienentzat, ez dakit, oso programazio pare aukizuten, asko gozatu ahal izan genuen, giroa oso jatorra zen, eguraldia ezin jobea izan zen, noski, eta egia esan ezin dugu gehiago eskatu herri urrats bezalako ekimen batean. Galdetu diot nik pare bat laguni, Xanti eta Joanesi, beraiek nola bizi zuten herri urratxau, eta bidali didate audio bat. Beraz, egunon, gu Joanes eta Xanti dira, eta gaur eguatxeko gure bizipena eta nola ikusi nola sentitu giren, eta kandatuko da zeu. Beraz, egi urratx guretzat biziki berezia da, zeren da gure ikastolen babesteko eta sustengatzeko besta handia. Berez urtero egiten dena, azken 2 urteetan ezin izan da egin. Horregatik guk bereziki ongi pasatugu atzo, zeren berezia zen behitz dena lakuan elkartzea, ematen zuen COVID-a etzela pasa, pandemiarik etzela izan, eta honek egiten du denen artean behitz elkartzea ikastolan sustengatzeko, euskarari beste bultzada bat emateko, eta ipajaldean dugun egoera ere aldarrikatzeko. Hori da, eta gero behitz atxeman ditugu egoaldean adibidez ginituen lagunak eta aukera ona izan da horrentzat. Hori da, azkenean Lukacs naiz eta ipajaldeko ikastolen laguntzeko ekitaldia den, Euskal Herri osoa saiatzen da bertan parte hartzen eta asko hurbiltzen dira ere ipajaldera baita egoaldetik ere bai. Gara izango xori. Eta Xanti eta Joanes bertan egon ziren, baina telefonaren beste aldean daukagu Koldo Rodríguez Akarregi herri urratseko koordinatzailea. Arratsaldeon, Koldo? Bai, arratsaldeon. Bueno, pasa lezue kajea. Ez, oraindik arreaje emozional handia. Bai, ez da. Bai, egiten bai. Ez dakit denbora nahikoa pasaen, ikusten duten ez, baina bueno, egin duzue jada balorazio txiki bat, edo zuk behintzat hausnarketaren bat? Bueno, bai, egin dugu balorazioa. Balorazioa da, herri urratzen aurtengo edizioa aurkeztu genuenean duela 2 aste, dei bat egiten geniola euskal komunitateari, herri urrak festa erraldoi bat izateaz gain, mobilizazio egun nazional erraldoi bat izatera, eta euskal komunitateak oso ondo ulertu duela, egin genien deialdia, eta horri esker genituen espektatiba guztia gaindituak
izan direla, bai arlo ekonomikoan, bai jende arloan, bai arlo guztietan. Egia esan, lehen esan dugun bezala ni bertan izan nintzen, eta eguraldean noski lagun izan zen, baina bertaratu ginen milaka eta milaka lagunek giroa ezin hobea bihurtu genuen. Nik ikusten nun koletan eta hilaretan itxaiten egin bitartean kuadrilla bateko norbaitek eguzkitako krema beste bati uzten eta oso garrantzitsua da. Familia bati uzten, aztu izitzealako eta benetan gelditu nintzen liluratuta ze giro jatorra zegoen. Baina, bueno, hau guk eragin aukiko genuen noski, baina zuen lana ere ikaragarria izan zen. Ze izan da, bi urte, etenaldi hau, bi urte ez egin duzuen, egin dugun, mundu guztiak egin dugun, etenaldia gatik. Guztiak egin dugu, bai. Ze izan da, bi urteko lana edo neurrien arabera, aritu zarete lanean, aldi izan duzuen moduan? Egia esan, estres bat izan da. Bai, urtarrian 25ean aurkeztu genuenean logoa eta lema eta naia, itzultzeko naia eta orduan nahiko beltza ikusten genuen, egia esan lakure itzultzeko aukera hori, urtarria jarri gara. Esan dezakegu martxoan apur bat odeiak kendu zirela eta eguzkia ateratzen azizela eta egia izan, 3 hilabetetan sekulako lana egin da aurrera atera dugun herri urrat bat izan da. Lantaldean, ekipo lanean eta estresantea, baina era berean ilusio handiarekin, ezta? Atzo jendak zeukan ilusio berarekin saiatu gara jaia antolatzen, hasieratik esan genuen helburua zela egun goxo bat pasatzea, hori ere jendak oso ondo ulertu eban, eta egia esan ikaragarri izan zen. Hainbeste 1000 pertsona dagoen lekuan arazorik ez egotea gainera. Bai, eta giro goxoa, festa ere egin genuen, gozatu genuen musikaz eta baina aldarria egiteko ere izan zen itzulera brebeta eta baixoa euskaraz egiteko aldarria egin nahi izan zenuten eta egin zuten batez ere ikasle talde batzuk. Bai, ikasle dira gure protagonista, ezta? Azkenean hori, komentatu dana, euskal komunitatea egiten genionean argi izaten genuen, ezta? Urrengo hilabetetan, zehaskako ikasleek bide batzuk hartuko dituztela, desobedientzia bide batzuk hartuko dituztela, eta nolabait ere, beharrezkoa zela argi geratzea, euskal jendartearen muroa, ezta? Bai, maila baten arrezia, ezta? Arrezi bat ere ikitzea, eta nolabaiteko babesa, ikasle beraiek ere, nolabaiteko babesa sentitzea, ezta? Herri horretzen parte hartuko zuten jende guzti horrena, ezta? Esaten genuen, Frantziak ez du euskarazko irakaskuntza onartu nahi, oztopa jarri nahi dizkio, eta azkenean horrela erakutsi behar diogu, benetan euskaraz bizitzen autu egin dugunak ez dela ez bat ez bi, baizik eta milaka pertsona garela, zertan uste hori hauzten dutela benetan. Eta nik uste atzo argi erakutsi geniola, bai Frantzia estatuari eta bai agintari guztiei, babesa dagoela, nola baitere argi geratzen dela, euskal irakaskuntzaren eta ikastoleen aldeko sekulak babesa dagoela, eta jendak autu egiten duela horretan, eta nola baitere euskaraz bizitzeko nahi hori, ezta? Koldo, akaso pandemia osteko euskararen inguruko festa hauek korrikan bizizan genuen, oraintxe herri urratzen, erakutsi digute naziogintzak euskal zaletasunak behar duela jarraikortasuna eta utxunea luze xamare egintza igula eta behar hortatik eta egarri hortatik ari garela oraintxe gozatzen, ezta? Bai, holan da, eta argi geratzen nahi da bai korrikarekin eta baiatu herri urratzen herri bat dagoela, herri bizi bat. Maila baten pandemiarekin igual desagertuta egonkaren hori edo desagertaraz nahi izan duten hori, berriro agertu eta atera nahi dugula, ezta? Nik ikusten dut hori, jendea badaukala behar bat barnean ateratzearena, ezta? Ateratzearena zentzu guztietan, eta horre barruan sartzen da, esatena, hemen gaude, herri bizi bat gara, bai, 2 urte pasatu ditugu gaizki, baina Euskal Herria hemen dago, ezta? Eta euskaraz bizi nahi duen herri bat gara, eta horretan jarraituko dugu, eta hori atzo patente geratu zen. Ea datorren urtean berriro elkar gaitezken denak herri urratzen. Bitartean egongo gara kontaktuan eta kontatuko dizkiguzue berrikuntzak. Eta mila esker Koldo gaur gurekin tartetxo honetan egoteagatik.
Eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Bai, komentatu datorren urtean 40. itzurrena dela. Bai. Eta aurten itzulera berezia izan bada 40. ez dela gutxiago izango. Eta beraz hor usten dugu, hasia garaia, bat amaitu dugu, eta hurrengoa ja markan dagola, eta benetan markak utziko ditugula berriro. Markak haustea espero dugu guk ere, baina arratsaleko 6ak bueltan ditugu. Koldo Rodríguez Zakarregin mila esker, Amaia Goiuri bagoaz arratsaleko 6ak bueltan dira. Izan ondo guztioi, aio, aio! Keep calm and bigarren kafea.